Komunikabideak etarriak ikastaro hau, UEU-rekin batera garatzen ari garena, Eusko Ikaskuntzarekin, kokatzen da Eusko Ikaskuntzaren proiektu nagusi baten barruan. Euskal gizartea, kultura eta identitatea deitzen dioguna. Eta proiektu hau berez, beste marko orokor batean kokatzen da, eta momentuz Eusko Ikaskuntzak ditun epe ertain eta luzerako proiektuen barruan kokatzen da. Eta proiektua baino, nik esango nuke direla Euskal mugimendurako prozesu esanguratsuak eta pixkat bilatzen duna gainera prozesu horietan pertsonak eta ezagutza metatzen jartzea. Prozesu guztia Eusko Ikaskuntza 2014an hasi zuen, pixka bat kokatzeko, ezta? Eusko Ikaskuntza jaio baldin bazan 1918an eta garai hartan eskatu zitzaion Eusko Ikaskuntzari Euskal gizarteak dituen premiak identifikatzea. Hortik abiatuta Eusko Ikaskuntzak heldu egin zion orain dela ia 100 urte erronka horri eta berriz bere misioari helduz herriarekin batera, gizartearekin batera identifikatu zituen zeintzuk ziren egungo Euskal Herriko gizartearen premiak. Hortik abiatuta, identifikatu zituen Eusko Ikaskuntza bere lan eremuak eta hor kokatzen da proiektua. Marko ireki horretan, Euskal gizartea, kultura eta identitatea ulertuz, beharrezkoa dugula gizarte moduan, Euskal gizarte moduan, mundu global honetan, gutaz hausnartzea eta gu munduan kokatzeko zenolako tresnak behar ditugu. 14tik 18ra eramango gaitun mugimendu honetan, uztartzen diren hainbat lerro garatzen joango gara, honekin lotutako hainbat galderi erantzuna bilatuz, galdera berriak bilatzeko ere eta irtenbideak proposatzeko. Lurraldetasuna edukiko dugu aztergai, euskara edukiko dugu aztergai, eredu sozioekonomikoak edukiko ditugu aztergai, eta 18an, 100 urte betetzen dugun horretan, gure 18. kongresua ere ospatuko dugu, eta bide hontan askorekin hausnartzen eta erantzuna bilatzen ari garen pertsonekin eta eragile desberdinekin, 18an gauzatuko dugun kongresu horretan plazaratuko ditugu gure erantzuna, gure galdera berriak eta gure proposamen berriak. Marko orokor horren barruan, Euskal gizartea, kultura identitatea proiektuak identifikatu zituen lanildo batzuk askatzen joateko gure Euskal gizarteak dituen hainbat gorapilo berregituratze, berkokatze honetan aztertu beharrekoak. Bat, aniztasunarekin kudeaketarekin lotutakoa, beste identitatearekin lotutakoa, eta hemen idurre asko daka esateko. Beste bide bat, internet testuinguru honetan, testuinguru digitalak ere nola eragiten digun, eta bat oso garrantzitsua dela hedabideekin, komunikazioarekin lotuta. Herri baten kohesioa, herri baten imaginarioa, herri baten kokapenak ezin da ulertu gure komunikabideak eta gure tresnak nola ulertzen ditugun espaitugu aztertzen ere. Momentua da eta dan, ez bakarrik gure testuinguru soziopolitikoan irekita dagoen eztabaida horretan, momentua da komunikabideen inguruan gure hausnarketa egitea. Eta ikastaro honek hori bilatzen du. Lehenengo hasitxoa abian jartzea. Gaurko ikastaroa hasia jartzea bestegi da, itzakia mugimenduan jartzea da, eta gaur irekita utziko ditugun hainbat haritik tiraka jarraitzeko, hemendik 2018ra sakontzen joateko. Eta 18an ez dugu bukatuko, hor mugarri bat edukiko du, baina jarraituko dugu. Beak esan du bezala, azken baten herria eta edabideak edo herrigintza eta inkluso kultura eta nortasuna gure lantaldean, gure hildoan jorratuko bada, edabideak aintzat hartzea ezinbesteko faktore bat da, ja aspalditik, ziurazki 19. mendetik ja gaude horretan, baina 21. mende honetan are eta gehiago, ez? Kulturen eraikuntza eta iraupenean, nortasunen eraikuntza eta iraupenean,
herri komunitateen eraikuntza eta iraupenean ezinbesteko rola jokatzen dute hedabideek. Eta hedabideen barrua, hedabideen esparrua oso zabala da, beak aipatzen zuen ingurune digital horretatik tiraka gainera, gero eta zabalagoa, gero eta ez dakit milenialak ez garen ontzako, gero eta ziurgabetasun gutxiagoz betea, baina bai iruditzen zitzaigun momentua zela baita ere telebistaz eta zehazki telebista publikoaz gogoeta egiteko. Zergatik iruditzen zaigulako jendartean badagoela eztabaida horren muina, esate baterako lehen aipatzen genuen Eusko Legebiltzarreko ponentzia horretan, eztabaida horretan islatuko litzatekena, baina telebista publikoak eta gure kasuan ETBek bere sorreratik bere buruari funtzio batzuk eman dizkiolako baita ere, ezta? Eta funtzio horiek oso lotuta daudelako kulturarekin, hizkuntzarekin, nortasunarekin, herri izate horrek bere inguruan eratzen duen guztiarekin, ezta? Orduan, pixka bat telebistak edo, ziur aski, egundaino edo iritsi zaigun paradigma komunikatiboak orokorrean mundu osoan daude zalantzan, publikotasuna bera ere dago zalantzan, publikotasuna ulertzeko modua ere badago zalantzan, eta gero guri hemen bereizgarri batzuk erasten zaizkigu gaina, oraindik eta zalantzagarriagoak izateko ez. Uste genuen alde horretatik zela garaia, zela garrantzitsua, zela interesgarria, mintzat tarte bat hartzea, telebista publikoa hitz egiteko, eta pixka bat marko horretan kokatuta, hedabideak herria eta telebista publikoaren funtzioa. Beatrizek esaten zuen bezala, ez da bukaera bat, hasiera bat baizik, ze ziur aski telebista publikoaz gaur eta hemen gogoetatzeak ekarri behar du ezinbestean, lehengo mai inguruan agertu den bezala, beste telebista batzu ez, edo beste publikoa zaratago zen beste eredu batzu ez pentsatzea, ingurune digitalaz pentsatzea. Soluzioak oraingoz ez, baina galderak zabal. Beak aipatzen zuen hasiarena, ez? Eta nik uste dute hori garrantzitsua dela. Nire interesgarria iruditzen zait telebista publikoarekin abiatzea, daukan pisua eta daukan garrantzia daukalako. Eta gainera, politika klasikoaren ikuspegitik ardatzetako bat delako, baina ez zait iruditzen hortara mugatzen denik, ez? Ziur aski esaten nuena, ontase pentsatzeak hau eztabaidatzeak eta hortik alderak sortzeak hedabide sistema guztiaz hitz egitera eraman behar gaitu eta nik uste euskal esparru komunikatibo batez eta hori egituratzeaz hitz egitera eraman behar gaituela eta hor telebista publikoak izango du bere funtzioa, gure lurraldetasunaren barruan parte bat dena bakarrik, ze gure lurraldea hori baino handiagoa da, eta ziur aski beste gauza batzuetaz, ziur aski ez, ziur beste gauza batzuetaz hitz egitera ere eraman behar gaitu, edo pentsatzera eta berpentsatzera. Batetik egon da oso saio polita beste toki batzuetako ereduak ikusteko. Nik uste dut importantea dela. Batez ere gainera oso eredu homogeneoak etortzen zaizkigunean normalean. Hedabideetan, batez ere ikusentzunezkoetan pentsatzen dagoenean, burua zuzenean estatu batuetara eta hola juten zaigu ez, oso eredu globaletara, ezin ditugu begibistatik kendu, baina gaur ekarri diren ereduak gurea bezalako herri, kultura, minorizatuetakoak izan dira, ez? Eta hor badaukagu zer ikasteko, eta gero bigarren atala gehiago izan da hemen gure telebista publikoak hemen edo autonomia erkidegoko telebista publikoak pixka bat fikzio entretenimentu arloan zer bide egin duen eta nolabait herrigintzaren ikuspegitik, imaginario propioaren sortzearen ikuspegitik zer egin beharko lukeen, ezta? Eta, egon dira ikuspegi desberdinak eta, ondorioa oso arlo behar baino garrantzi gutxiago ematen zaion arloa dela
gure nolabait ez referentzialtasunak bakarrik, askotan geure burua rekonozitzeko eta gure desio espektatiba eta mundu ikuskerak moldatzeko garaian ziur aski, astialdi ez bakarrik fikzioa, ez bakarrik serie, baizik eta entretenimenduarekin lotutako hori guztia funtsezko oinarrietako bat. Nik ezer gutxi ditzeko idurrek esan duenari, baina zerbait gehiago esatekotan, ze garrantzitsua da fokoa bi norabidetara eramatera. Bat kanpora, ikustea, gu bezainiko edo antzeko herriek zer nolako erabakiak hartzen dituzten, zer nolako ereduak dituzten, asko ikasten da, edo oso desberdinak direnek ere nola posible duten guri irakatsi, edo betzat gu posible dugula hortik zerbait ikasi, ezta? Eta gero gurera begira ere, zeren pentsatzen dugu gure inguruan dagoena oso ondo irakurrita dakagula, oso ondo ezagutzen dugulako, eta hainbat hutsune ikusten ez direnak, entzuten ez direnak, hor egon da joko bat mai inguruan oso interesgarria horren inguruan, aukera baldin badakazue grabaketa ikusteko jardunarien grabaketa ikusteko ikusi, zeren hor matiz gehiago ezagutzeko aukera izango duzue, baina ikusten ez dena, entzuten ez dena, hortaz ohartzeko fokoaren gurera. Relatoaren parte dela eta fikzioaren parte dela. Esaten dena bezala esaten ez dena. Eta gure buruari espadiogu foko hori jartzen, askotan ez gara konturatzen hori gertatzen den.